Korrikako furgonetan argazkilariak joaten dira, korrikakoak bertakoak. Gidariekin batera egiten dituzte txandak, furgonetako kideak dira. Horrela, kilometro guztietan argazkiak ateratzen dituzte eta horiek sarean jartzen dituzte Flickerren eskura eduki ditzazuen. Lekuko guztiak harrapatzea ez da erraza. Bada nolabait txampona airera botatzea bezalakoa, kutx ala pil, alegia. Atera daiteke egun eguzkitsu bat orain arte bezala, ala egin dezake ekaitza eta egon daiteke ilun. Errazago edo zailago egoera guztiak dira argazkian jasotzeko modukoak eta korrikaren parte. Argazkiak ateratzen, hola kide argazkilaria edo, talde bakoitzean bat, eta gero ba, nire taldekideek ere laguntzen didate, bestelako lanetan egiten egoten dira, baina laguntzen didate ere bai. Bueno, ba, txandan sartzen gara, egun batzutan ordu batean, beste egunetan, beste ordu batzuetan, eta egiten duguna da kilometro, lekuko eramale guztiei argazkiak egin. Egunean idearik ez. Bueno, esaten aldin zut, duela bi ordu edo, bukatu dugula eskualde bat, eta eskualde horretako sakanako argazkiak izan direla 800 inguru. Bakarrik sakana eta horiek ziren, esango dizut zenbat kilometro gutxi gora bera 40 inguru. Ba, esperientzia oso polita, egia esan, nekatzen gara, ordu asko direlako, eta argazki asko, baina, bueno, jendearen poza ikustean, jendearen emozioa ikusteak, bueno, zu energiaz betetzen zaitu eta oso polita izaten ari da.